llama? ¡Hombre de mar! ¡Ahí va! Baina basol, a ver, batu da ere, bota arro gara. Bota arro, zaitu zaitu. Ez zira da, ez zira da. Aritza nortzeko. Gira, aritza, zuretateko gunea. Ikusi dertzeko. Baina, baina. Zer da, katea horre? Gehiago. Zanen ordizioetio aramaldea txalesaron. Zalen ez dut ez, txakurrak eta guztu dut zena, ahire dut, kolakon batu. Atzo jaiotako. Baina hemen dut ez dut, ez dut, horrea barroa zartzen mazkate, eta nakazturatzen.
Beti, oda, ikuste ez duen? Oda, emea. Zati dauk emea. Bokata, esaten zen. Eta oda, arra, emin dauk ez betitu. Beti, guandik begik dauzke itxita, ez? Ba, gutxi gora bera, hamabost bat egunekin edolo, irikitzen zaizkie begik. Ilabetekin edolo, ilabete eta azte bat arteola egoten dira bere amakin, bere aman esnerekin egoten dira. Eta gero egiten dira, ja, pues, ja, amak entzen dira eta ja, ba, bere janarekin eta azten dira. Ez hartu ez dira. Hemen? Thank you.